Jala Nafarroak udazken palestinarra antolatu du. Nafarroko gobernuak aurrentzako zibersegurtasun arloko hezkuntza programa intzindari bat bultzatu du. A2 Nafarlan sare Nafarroko enplegu zerbitzuak enpresentzat erreferente nagusi izateko abian jarri duen kanpaina. Nafarroko 16 enpresa fruit atrakzion azokan izango dira Madrilen fruta eta barazki freskoen sektorean mundu mailako erreferentzia den azokan. Lurralde kohesioak Iruñaren eta Iruñerriaren arteko mugikortasun iraunkorraren aldeko apustua indartu du hiriaren eta Zizurtikiaren arteko bizikleta eta oinezko erreia inauguratuta. Iruña adinekoen nazioarteko eguna ospatzen ari da aurreko belaunaldiek gizarteari egindako ekarpenak gogora ekarrita. Jala Nafarroak udazken palestinarra antolatu du. Palestinako herriaren aurkako genozidioa gelditzeko mobilizazioek duten garrantzia azpimarratu du Jala Nafarroak. Horregatik herritarrak mobilizatzera deitu dituzte antolatu duten udazken palestinarran. Ekimen honen baitan hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Urriaren batan gaur Cycling for Gaza Iruñan heltzerakoan arratsaldeko 6:30 Magdalena zubian. Urriaren 3an Tuteran Jala Herribera Palestinarekin manifestazioa 7 Foruen plazatik abiatuko dena. Urriaren 9an Raji Sourani giza eskubideen aldeko ekintzailea izanen da Burlatako kulturetxean. Urriaren 15an gehiengo sindikalak deitutako lanuztea egonen da. Urriaren 18an Europak Israelekin dituen harreman guztiak eteteko manifestazioa. Urriaren 25an Berriozarren Kirol Solidarioaren eguna. Azaroaren 2an Biatz Rokodromoan Palestinaren aldeko 12 orduko eskalada. Azaroaren 8an Nafarroko Atletismo Federazioak 12 orduko lasterketa Palestinaren alde antolatu du Iruñeko Antoniuti pistan. Azaroaren 26an Nafarroko Unibertsitate Publikoan Palestinaren aldeko nazioarteko justizia jardunaldia izanen da. Franco Bifo Berardi Bolognako Unibertsitateko irakaslearen parte hartzearekin. Eta azaroaren 29an gure gobernuek Palestinako genozidioarekin dituzten konplizitatekin amaitzeko eskatzeko manifestazioa. Eta horrez gain Global Sumud flotilari elkartasuna adierazi diote eta Nafarroko biztanleei datozen berriei adi egoteko eskatu diete. Nafarroko gobernuak hezkuntza departamentuaren eta lehendakaritza eta berdintasun departamentuari atxikitako Nasertik enpresa publikoaren bidez lankidetza hitzarmen bat sinatu du. Haur eta nerabeei zuzendutako zibersegurtasuneko hezkuntza programa berritzaile bat garatzeko. Ekimenaren helburua prestakuntza programa bat diseinatzea da zibersegurtasunaren arloko nozio espezifikoak dituzten edukiak txertatzeko. Teknologien erabilera arduratsua, etikoa eta kritikoa txikitatik sustatzeko. Horretarako ikaslei eta irakaslei zuzendutako material didaktikoak eta hezkuntza baliabideak garatuko dira. Irakasleentzako prestakuntza ekintza ziurtatua barne. Programa lehen hezkuntzako lehen mailatik 6. bitarteko 6 eta 12 urte bitarteko ikaslei zuzenduta dago. Nafarroko gobernuak informazio kanpaina bat jarri du abian. Nafarlan sare Nafarroko enplegu zerbitzua erreferentziazko erakunde gisa kokatzeko. Ez bakarrik herritarren enplegua bilatzeko, baizik eta enpresentzako zerbitzu oso eta espezializatu batean. Nafarlan sare enplegu politika aktiboen esparruan batez ere erkidegoko enpleguaren kalitatea hobetzea du helburu. Kalitate hau enplegu egunkorra ondo ordaindua, segurua etengabeko prestakuntza duna eta berdintasunezko eta konfiantzazko ingurune batean garatua dela ulertzen da, adierazi du maeztuk bere agerraldian. Asmo handiko helburu hori lortzeko funtsezkoa da enpresen eta langileen arteko konpromisoa indartzea. Lan merkatuaren dinamismo bikainaren testuinguruan enpleguaren sorrerak eta hazkunde ekonomikoak markatuta, Nafarroak duela 6 urte baino ia 27.000 lanpostu gehiago ditu, eta une honek
Nafarroko lansarea behartzen du enplegu bila dabiltzan personei zein profil espezifikoa behar dituzten enpresei laguntzera. Arlo jakin batzuetako kualifikazio falta prestakuntza espezifikoaren bidez arinduz. Baratze, zaintza eta frutagintza sektoreko Nafarroko 16 enpresa elkartuko dira gaurtik aintzinera Fruit Attraction azokaren 17. edizioan Madrilen. Fruten eta barazki freskoen ekoizpenean eta banaketan mundu osoan erreferentzia den azoka da. Eta hasi eta hortzeguna bitarte egingo da Madrilgo IFEMA azoka barrutian. Enpresa horietako 9 Nafarroko stand instituzionalean daude bilduta, Reino Gourmet markaren pean. Zeinak Nafarroko produktuen kalitate bereziko figurak sustatzen baititu, bertze 3 berriz industria osagarriaren sektorekoak dira. Lurralde Kohezioko kontseilaria den Oskar Txibitek garraio eta mugikortasun iraunkorreko zuzendari nagusia den Berta Mirandak eta herrilan eta azpiegitura zuzendari nagusia den Pedro Lópezek inauguratu dute Iruña eta Zizur Txikia Doneiakue bidetik lotzen dituen oinezko eta bizikleta ibilbidea, Frantziako bideko zatian. Azpiegitura hori egiteko bat kakotx 7 milioi euroko inbertsioa egin behar izan da eta horri esker 2 norabidetako bizikleta eta oinezko errei bat eraiki ahal izan dira. 1930 metroko luzerakoa. Iruña eta Zizur Txikia lotzen dituen bizikleta eta oinezkoen ibilbidea Nafarroko Next Generation Fundsekin finantzatutako azken proiektua da eta 8 kilometro inguruko bizikleta ibilbideak garatzea ahalbidetu du. 2021etik 12,5 milioi euroko inbertsioa egin ondoren. Hoiei Nafarroko gobernuak emandako 1,4 milioi euro eta udalek emandako 1,3 milioi euro gehitu behar zaizkeen. Funts horien kontura hainbat jarduera finantzatu dira, hala nola Belosotik Iruña eta Burlata arteko bidegorria. Miluze kaleko eta Taxoare kaleko bidegorria Iruñan. Zizur nagusia eta Iruña arteko bidea edo Sarriguren Herripagaina Areta Burlata bizikleta eta oinezkoen korridorea. Inauguratu den bidegorri berria 2 norabidekoa da eta 2 metro terdiko zabalera du. Neurri bereko oinezkoentzako espaloiarekin batera. 2 azpiegiturek material bereziz egindako zoladura dituzte oinezkoen eta bizikleten zatiak ezagutzeko. Nazio Batuen Erakundeak adinekoen nazioarteko egun deklaratu zen urriaren 1 eta egun horren bezperan Iruñeko udalak ateak ireki dizkie hiria hobetu, eraldatu eta egun den hiria izatea ahalbidetu duten belaunaldi horiei. Garbine Bueno, Iruñeko alkateordeak, Zaloa Basabe, Gutierrez Berdintasun Ekintza Komunitarioko zinegotzi eta udalbatzako kidek omenaldi ekitaldia egin diete belaunaldi horiei. Bertan izan dira adinekoen udal kontseiluko eta adinekoen sareko ordezkari batzuk. Ekitaldi horren bidez, Iruñeko udalak hainbeste gizon eta emakumeren eginkizune eskertu nahi izan du. Izan ere, persona horiek guztiek garaiz zailak bizi behar izan zituzten eta orain gizartearen egitekoa da haien bizitzaren azken etapan laguntzea. Testuinguru horretan herritarren aferen batzordeak adierazpen instituzional bat onetsi du. Etaren bitartez, Iruñeko udalak berretsi eginen du adinekoen eskubiden defensarekin duen konpromisoa. Beti ere haien autonomia, duintasuna eta bizi kalitatea bermatuta. Hori horrela Iruñeko udalak Iruñeko adinekoen lehen plana lantzen ari da. 2029 arte iraunen du eta adinekoekin lotutako udal ekintza guztiak biltzea du helburu. Herritarrek urriaren 3 arte, ostiral arte, egiten aldituzte planarekin lotutako ekarpenak. Erabaki Iruña udal webgunaren bidez. Udalak bere gaina hartu dituen funtsesko eginkizunen artean honako hauek daude: adinkeriari eta adinagatiko diskriminaziori aurre egitea eta adinekoi jarduerak eskaintzea haien autonomia eta gaitasun fisiko eta kognitiboak garatzeko aukera izan dezaten. Horren harira, sensibilizazio kanpainak garatzen eta ekintzak eta belaunaldien arteko topaketak sustatzen ari da gazteek eta adinekoek batera ikas dezaten.